Etxe zarra zer da? Etxe zarra margundea, baina erre izan. Erre izan. Nik 7 urte naukezela. Ja. Ez zetu indozu, erretea eta barri egitea. Bai, erreti bai. Hemen txegoizen, eken egin lo. Hemen txeparia kuartu, Krisia dieguk esan dutzaun eskadien egon. Da, nire ez da nauzuze gine dago, hilaria. Da, ni krisia diaz lo egin egin. Da, krisia egin egin mutu atze partinari eke lo egin jaben. Eta erako nahieketan, Pantxike, etxi zuten dute kanpora. Hilaria, neuzize, botaben hortik bentanati bera, mentan nire bortzu dugu, pare egiten zanak, Da, hemen behin eukin ginen, hemen zeren pargen zimenteri ebakizu zer da, piperra eta tomati hartzeko, luzio ginen. Darek eukiaren ganien, tapie, lehen hau ikin zan, da ekeke, da makeke tapie, baina galtzue, baleitzu zer da galtzue, gari zen zera, areza zeitzen zan zimenterien tapie. Da, botaben, hilaria segida botaben, bera. Baina ni, ebatu dutzen, kakizkie, manga luzita eruten zan. Loikiko eta hori da. Da, nik ebatu kamizetik, da ez da bota gure atzien atorren zuen. Eta bota eta nik ezin. Da, zenbat bider ezatuzten, akordo etxekunak, kamisa guzti dezelan aportu nutzen. Aportu zan nien batera. Da, gero erumen duzen hortxe goi komunia, ontxe gortxe dugu, una ganera. Da, no gortxe hau bintzezan, una ganien da, nik ikusten ontxe akordo dugu. Dana zue.